Sukaldari eta garbitzaileen hitzarmena 2009tik berritu gabe dago. Aurreskolak patxuergoko hitzarmena 2009tik. Irakasleen hitzarmena 2010tik. Eta heziketa bereziko hezitzaileen hitzarmena 2004tik. Honako panoramarekin, zalantza izpirik gabe ikus daiteke administrazio honen aldetik inolako borondaterik ez dagoela benetako negoziazio bati heltzeko. Horren beste urte ez dira alperri pasatzen, horretarako borondaterik ez badago behintzat. Negoziazio kolektiborik ezak hezkuntza panoramaren usteltze batera eraman gaitu. Egungo egoera irauli beharra dugu eta bide horretan egiten ditugun aldarrikapenak deitutako kolektibo guztiei begira egiten ditugu. Hezkuntza inbertsioa handitzea. Hezkuntza esparrua gaur egungo errealitatera ekarri nahi badugu, nahitaezkoa da behar bezalako inbertsioa egitea. Plantillak gutxienez 2000 langiletan handitzeko beharra. Bataz besteko ia 140ko behinbeinekotasuna, 163 sukalde eta garbitzaileetan, 148a heziketa berezian, 141a aurreskoletan, eta 138a irakasletan, 106ra murrizteko premia. Horretarako, 6.000 gora lanpostu egonkortuz, kolektibo ezberdinetan. Lantillak handitu eta behinbeinekotasunarekin amaitzeak beharko luke helburutako bat. Nahi badugu ikastetxe ezberdinetako hezkuntza proiektuak behar bezala landu eta garatu, nahitaezko baldintza da honakoa. Irakasle ratioak 110 murriztea. Ikasleen ratioen jeitsierak bere biziko garrantzia du jaso beharreko hezkuntza kalitatean. Hezkuntzako langileen eroste almena berreskuratzea. Makina bat izan dira hezkuntza esparruan pairatutako izozketa salarialak, soldata murrizketak edota 2012ko abenduko pagarekin bezala langileei lapurtu zaigun dirua. Ordezkapenak lehen egunetik egitea. Gure ikastetxeetan dauden ikasleen ibilbide akademikoan irakastordu galerak ekidin beharko genituzke eta ordezkapenak era eraginkor batean kudeatzea litzateke modurik egokiena. Bajak lehen egunetik bere osotasunean ordaintzea. Ez du esanka ez bururi langile bat gaizotzen denean gaizotu izanagatik zigortua izatea. Hortaz, zigor honen berehalako altzatzea derrigorrezkoa da. Erretiroa erraztu eta laguntzeko neurriak berreskuratzea. Nahi badugu hezkuntza eguneratzea, plantillen gaztetxeari ekin behar diogu alik eta lasterren. LOMCE Euskal Herriko gure ikastetxetatik ateratzea eta honen moldaketa hutsa den Heziberri bertan bera ustea. Hezkuntzaren merkantilizazioa alde batera ustea. Egungo desoreka gaindituz, hezkuntza garapen pertsonal eta sozial integralerako tresna izan dadin. Ikasle euskaldun eleanistuak sortuko dituen euskarazko murgiltze eredua garatzea. Balizko hezkuntza legearen aurrean, sindikatu, hezkuntza eragile eta herritarron parte hartzea eta iritzia aintzakotzat hartzea. Hezkuntzan inbertsioa funtsezkoa da, jendartearen garapenerako. Bide horretan, hezkuntza komunitatea bat eginik, datorren larun batean, Gasteiz, Bilbo eta Donostian egingo diren herrialdetako manifetan parte hartzera deitzen zaituztegu.